Gastronomia eta elikaduraren sektorea oso sektore zabal-zabala da. Eta esan dezakegu, sektore horren barruan dauden azpisektoreak erronka desberdina dazkaela. Gu Basculinary Center martxan jarri genunean, orain dela 10 urte, identifikatu genuen, igual erronka printzipal bezala, sektore oso horren dignifikatu inberzala. Dignifikatu bai formakuntza aldetik eta bai lan egoerak eta olako gauza aldetik. Horretarako, Basculinary Centerren proposamena ezera izango litzake. Profesionalak prestatu berrian, pertsonak prestatzia. Hau da, teknikoki jakin behar duten guztietaz aparte, pertsona horien ezaugarriak beste hainbaten artean egongo lirateke begirada kritikua eta globala izatea, kooperatiboa izatea, berritzaile izatea, eta batez ere bere bizitza osoan ikasteko gai izatea. Eta ezaugarri pertsonal horiek lortzeko planteatzen diren aktibitateak 3 ezaugarri printzipalak izan beharko lituzke. Horietako lehena izango litzake ikasketa praktikoa, oso praktikoa eta reala. Bigarrena izango litzake aktibitate interdisciplinarrak izatea. Eta hirugarrena izango litzake personalizatua, hau da, bakoitzaren interes pertsonalekin lotuta egotea. Eta ezaugarri guzti horiek betetzen duen adibide klaru bat izango litzake, hirugarren kurtsuan aprendiz guzti hauek, pertsona guzti hauek, sortzen duten kontzeptu enpresa gastronomiko pop-up bat hasieratik bukaera arte. Eta guzti horrekin ikusten duguna da, orain arte irtendako graduatuak sektore zabal honetan eta arlo guztietan izatu duten inpaktua oso potentia izaten ari dela. Beraz honek indarra ematen digu eta gogoak ematen digu martxan jarri deun master unibertsitarioarekin eta doktorautza programarekin inpaktu hori handitzea.